landuko dugun aspektutako bat izango da, zure desioen zerrenda. Zure desioen zerrenda ze esan nahi du. Zuk zure energia, zure atentzioa zeri jartzen jozun, hoi amplifikatu jena. Horre esan nahi du, hemen alde bat indakaten lore horrei hartzen bai oso harreta, gian etza konturatuko beste alian zertu. Edo, hau askotan bizitzen da, kotxe berria ostentzunin, zure kotxe berria, gorria eta ki markako aldik bada, kotxe ki markakuk eta gorria bakarra ikusten hasiko zahandikan aurrea, eta ordu arte bat zauden ez di augaritu, bino zure arreta aiei behira jarrita gehiago. Zure arreta, nola baitzuk inkontzienteki edo kontzienteki, bino zure arreta horta jartzea erabakizu, eta horta jarri da. Ikusten zaizu, golpetikan ugaritu indila, bino ez da ala, lehen horri hainbeste zauden. Ze onura daka honek edo nola erabili genezake hau gure alde, nola jarri genezake, nola baliatu genezake gure alde. Desion zerrenda bat iten bali mazuzu, benetan zutzako desio juzun, bai aspektu, bai gauzak, bai harremanak, eta zerrenda hoi lantzen bali mazu bai argazkitan jarri eta bai ekintza zerrenda bat inta, hoi, ongi dut desio zerrenda bat eukitzea, nik atsegina izan nahi dut. Edo nik harreman zoragarriak eukin nahi dut. Ez baza itxetik atetzen, online izango di harremanek, ez? Ulertzen da. Desion zerrenda inondoren, zerrenda hoi lortu bitartin, ze pausoa emateko prest dauden jarri zehaztu paperin. Zertik paperin? Gure mentea oso azkarra delako. Gure mentea deitzen dugu hor energia batei, non ez da gure barruan, baina gure barruan baleo bezala ulertzen dugu. Ez da fisikoa, baina guk badakigu ordola, hau puntazoa da. Baiz ez du tresnaik jakiteko ordola, baina denak badakigu ordola. Mentea da esaten izuna, zu erabakizunin. Alako gauza nahi nuke, alako lan berri bat inasiko naz, eta seitu nazten da mentea. Ez, bestik, bai, baina zuk etzu gaitasunik hortako. Bestik lortuko dute, minozuk ez. Bestik baliote hortako, minozuk ez. Eta zu mente hoi entzuten oitua bat zaude, eta pentsatzen bazu zure barruko hautsoi zuzala, zu pentsatu jentzu hoi, ez da hala, zure barruko hautsoi zuzala pentsatzen bazu, hoi sinisten bokatzen zu. Eta ez zu lana aldatuko. Berez ez du arazoik, ze kanpun gertatzen den hortan berez ez du zure soluzioa, mino, zuk pentsatu bazu, sentitu bazu eta lan aldatzeko beharroi baldin bazu. Eta ez bazu gauzatzen, zure barruko mezu horregatikan, urrengo pausoa somatizazio bat izango da, ia seguru. Somatizazio izan ezake, kasu honetan da, lan berria eukin nahizu, ez? Adibide horta garratiko dugu, lan berria eukin nahizu, eta zer gertatu da, zure beldurrak edo zure mentea, konfort zonatik ateratzeko asmotan zabiltzela, saitu honin, seitun moztu indizu, eta zuk ongi ezautzat juzun mezu bate konstruktibo bezin mezuik botata. Zuk sinistu bali mazuoi, eta geldik aniote bali mazua lehia, lan ez bazu aldatzen, zue somatizazio, iaia, aukera oitakon bat izango da. Edo eskubila bali maza, eskubiko hankan hartuko zu kolpe bat, aukera bat izan jake, beste bat, zure belauna, zure orgulloa mindua dolako, agian ez eskubikoa, baizik eta ezkerrekua, zure burua zikiatu intzu momentu hortan, mezu hoi entzun, mezu horrei kasoin, eta hortik ibilikoa. Txorkatiletan ebaize bizitzen jugun esperientziak, eta nola ematen jugun eskumuturretan eukizan izake, eta ziurraski sorbaldatako mina hasiko zaizu. Erabaki oso potentia da eta aldaketa nabarmena suposatuko baluko ez zure bizitzan, ziurraski katarro bat eukiko zu, birikak, zertako erabiltzen jozu, arnasa hartzeko, eta zure barruko xomorroi edo xomorroi entzun eta kasoin jozulako pausoek eman gabaldi joza, zuk zure burua zikiatu zu, arnasa hartzeko arazuko eukiko jozu, edo begitan eukiko zu, zehose, hola da, hoi ez da magia, Magia da hortaz ez konturatzea.
hoi bai dela magia, eta pastillita batekin hori moldatu nahi izatea. Ja. Zu sintomak kendu zen ezake pastillekin nahi zuen bezala kendu. Bino zure informazio trabatzea, inkontzientin gertatu den hori, ordo, Eta ez bada ateratzen bere kanal normaletatik, beste nomaitetik ateko da. Proposamena zein da? Ohartu galtzon azkarrena. Orainan egon, ohartu, izorrai ez bazaizu gustatu. Ja, izorrai, Izorrai nola da, abai, hau ez? Izorrai ez bazaizu gustatu, bino espabilatu, ikasi, gertatu den gauza hortatik ikasi, eta reakzionatu. Eta hola, poliki, naiz, sateko era zakarra izan den, bino, zu bordon eta humilagoa bihurtuko za, bestekiko, baitare, bino, zurekiko, zu bihurtuko za, zure lagunik onena. Zure maitale onena, lagunik onena, zure konfidente onena, eta politena da, hoi eskainiko zula, kanpun, naiz kanpokuri ez iruditu hoi, bino zure purutasuna horrenta landua guaion zu, hola eskaintzen za kanpun, nola aldatuko zu, maindire zuia hori mazan nola jarkozako horria golpetik ezin da, hoi eskainiko zu. Hoi batzotan inkomodua da, denantzatez da atsegina, zure lanketak, onduan dakazun horren ez lantzia salatu iteut, hori ez da komodua. Bueno, poliki egizu, zure buruakin pazintziok ezu, bestikine bai. Bino desioi buruz aiginan, ordu zein da planteamendua, desio zerrenda jarri, zuk barruan desio juzun gauzakin, jarri markatzaile batzuk, non garbi adieraziko dizuten desioik betetzen aizala, eta horren jarriko za, pozikanta barrua bete-betia, zuen buruan kriston konfiantza hartuko